Eta orduan sasoi horretan, kanpotik etorritako jente asko, egoan hemen berri zen, eta umeak eta gelak eta bere oso ume asko okiko zendu esan gela bakoitzean, ezta? Lau urtekin, nire lehenengo eskola salon parrokial horretan, 54 uste dut, lau urtekin. Eta gainera, aulkiak eta maiak, pues, eskazu zamadru, banko korrido batzuk egoten ziren, ez zirelako danok aditzen. Baina, bueno, eskerrak horien datoza. Eta salon parrokial hori gero no kudeatzen da? Historiatzen, printzipioz, zatitxo bat hartzen genuen. Hiru esaten dizudana, gero hor sortu zen, orduko ikastola bat. Baina, ez dela tokian, beste aldean. Baina, justo kasualidadea, albandereño bat eta auxiliarra beste handereño batekin, nerekin zegoen zera, batera ikasita eta, bueno, patxen genuen. Guztiz, era normal baten, inungo arazorik gabe. Da baina, bueno, horria, olako banak eta bat, euskeraz eskolan sasoi horretan, inungo aukerarik ez, aldrebuz. Baiz, eraikin barri hori egin zan sasoi berean, ikastola bere sortu zan gero, ezta? Lehenago. Han salon parrokial horretan, leku desberdinetan, baina 3 urtetan gutxienez nik egon nintzen. Hori da. Guk edifizio baten aldean eta beste aldean. Eta, bueno, gero ja eskola berria eraikuntza berria egin zan, eta ja aldatu genuen dano, eta ona joan ginen horra edifizio berrira da.